Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Sebideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santua behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoiko ahari, aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri, eta pakea lurrean, haren gogoko gizonei, haina hundita eder zaitugulako, gora zu bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jaintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuin aldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz, jainko ahal guztiduna, zure seme bakarraren bihotzaren festaburua ospatzean, zuk guri agertutako maitasuna gogoan hartzen dugu. Iguzu zure jainkozko iturri honetatik graziaren aberastasunak goza ditzagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Honela hitz egin zion Moisesek Israel herriari. Jaunarentzat, zure jainkoarentzat, sagaratutako herria zera. Berak aukeratu zaitu munduko herri guztien artean, beraren herri, beraren jabego berezi izateko. Jaunak atsegin izan eta aukeratu bazaituzte, ez da ez, beste herriak baino handiagoa zaratelako, txikiena zerate eta. Zuen arbasoei egindako zinitza bete nahi izan duelako baizik. Horregatik, hain zuzen, atera zaituzte ahalmen handiz esklabutzatik, eta askatu Egiptoko faraoiaren menpetik. Aitortu ezazu beraz, jauna zure jainkoa dela, egiazko jainkoa, jainko leiala, maite dutenei eta bere aginduak betetzen dituztenei itunitza gorde eta onginahia 1000 belaunaldiz agertzen diena. Gorrotu dionari berriz, zuzenean ematen dio ordaina eta ondatu egiten du. Luzatu gabe ematen dio ordaina. Bete bada, gaur ematen dizuedan agindu, lege eta erabaki guztiak. San Juan
jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Jauna bihotz ez dizkizut eskerrak emango, nire hitzak entzun dituzulako, eresi egingo dizut aingeruen aurrean. Auspezuko nahi zure jauretxe santuan, bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. San Juan apostoluaren lehenengo epistolatik, seme alaba maiteok, maita dezagun elkar, maitasuna jainkoagandik datorrelako, eta maite duen guztia jainkoagandik jaioa da, eta ezagutzen du jainkoa. Maite ez duenak ez du ezagutzen jainkoa. Jainkoa maitasuna data. Jainkoak digun maitasuna honetan agertu zen. Jainkoak bere seme bakarra bialdu zuela lurrera, gu haren bidez bizi gaitezen. Honetan dago maitasuna, ez guk jainkoa maite izatean, hark gu maite izatean baizik, eta bere semea gure pekatuen barkamen oparitzat bialdu izatean. Seme alaba maiteok, jainkoak gu hain maite izan bagaitu, guk ere maitatu egin behar dugu elkar. Jainkoa ez du inork inoiz ikusi. Elkar maite badugu, jainkoa gugan dago, eta haren maitasuna bere betera iritsi da guregan. Guk badakigu harengan gaudela eta ura guregan, eta hori bere espiritutik eman digulako. Guk ikusi dugu eta aitortzen, aitak bere semea bidali zuela munduaren salbatzaile. Norbaitek aitortzen badu Jesus jainkoaren semea dela, jainkoa harengan dago, eta ura jainkoarengan. Guk ezagutu dugu eta sinistu jainkoak digun maitasuna. Jainkoa maitasuna da, eta maitasunean dirauena jainkoagan dago eta jainkoarengan. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zuen, bedeinkatua zu aita, zer lurren jauna, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde eta jende apalari agertu dizkiozu eta. Bai aita, horrela izan duzu gogoko. Nire aitak dena eman dit, eta ez du inork semea ezagutzen aitak baizik. Ez da aita ere semeak baizik eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana nekatu eta lanpetu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartza zuen nire uztarria eta ikasi nigandik. Gozoa eta bihotz apala naizelako, eta arkituko duzue zuen arimentzat atsedena. Nire uztarria leuna baita, eta nire zama arina. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak halako festaburu haundi bat ospatzen du. Egia da, beste egun hauetan ospatu izan ditugun festaburuekin batera, pentsa genezakela Corpus Christi, Jesusen korputz odolak eta esate baterako jaunaren igukundea, ostegunetik igandera pasatu izan dira, hain zuzen ere, behar duten eta merezi duten solemnidadez ospatu ahal izateko. Eta festa honek esan genezake halako kategoria dukela, eta merezi zezakela berez teorian behintzat ostiraletik igandera pasatzea halako solemnidadez ospatu ahal izateko. Baino, aldi berean, Jesusen bihotzaren debozioak baditu
bi iturri, esan genezake iturri bakarra da, baina bi modutan adierazten dena, bi modutan gauzatu egin dena. Lehenengoa jakina evangelioa. Evangelioa eskutan hartzen degularik, garbi dago Jesusen errukia, Jesusen maitasuna, Jesusen gureganako bihotz sutsu hori argi eta garbi pagina guztitan agertzen zaigu. Evangelioan hartzaiona bea da, ezagutzen gaituena, maite gaituena, bera da aita ona, beti barkatzeko prest dagoena, bera da, hain zuzen ere, gaixoak ikusita, seitun konpasioa sentitu eta sendatzen dituena, bea da, norbait triste eta negarrez ikusita berare, negarrez hasten dena kupituta, ikusten dugu argi eta garbi Jesusen bihotza nolakoa dan evangelioan. Baina gero baita ere, badago beste iturri berbera da, baina beste adierazpen bat. Eta da, 17. mendean, Jesusen bihotza nola agertu zitzaion moja bati. Santa Margarita alakokekoari, hain zuzen ere, agertu zitzaion Frantzian eta Parilemonialen, eta agertu zion, erakutsi zion bere bihotza. Hain zuzen ere, hainbeste iruditan ikusten dugun bezala, alde batetik arantzazko koroa inguruan zuela, hain zuzen ere gizakion oztasuna adieraziz bezala, hainbeste aliz berak maite gaitu eta gu hainen hotz portatzen gera berarekin. Beste batetik gurutze bat goian zeukela, bere salbazioa, gure ezaugarri, bere salbazioaren ezaugarria bezala, guri salbazioa gurutzearen bidez eman izan diguta, gure jaunak, eta azkenik sua zeriola bezala. Eta su horrek adierazten du bere maitasuna zenbaterainokoa dan. Adierazteko modu bat da, agertzeko modu bat da, bere bihotza sutan balego bezala, labe gori bat bezala, gu maite gaituelako modu horretan. Eta Santa Margaritari hori erakutsi ziolarik, hain zuzen ere, promesa batzuk egin zizkion. Eta eskatu zion, Jesusen bihotzak, bere solemnidadea, bere festaburua ospatzeko, korpusa eta ondorengo hasteko ostiralean. Eta horregatik ez da aldatzen, Jesusen bihotzak eskatu ziolako Santa Margaritari. Baina gainekoan, nik esango nuke, bere festaburu kategoria eta mailangatik bereziko lukela. Baina Jesusen bihotzari obedituz, jakina, ostiralez ospatzen dugu. Gainera, ostiralak badu halako Jesusen bihotzarekiko kutsu oso berezi bat. Ostegunak halako kutsu eukaristikoa duen bezala, azken afaria ostegun santuan izan zelako, eta larunbatak Ama Birjinaren devozioaren halako kutsua dauken bezala, ostiralak Jesusen bihotzarena dauke. Eta bere promesen artean bada, aurreneko 9 ostiraletan komunioa eta konfesioa egin ondoren berak garantizatzen duela salbazioa. Hain zuzen ere bere maitasuna, bere errukia agertu nahi digulako. Eta beste batzuk, esate baterako etxeko salan, Jesusen bihotzaren irudi eukitzea, edo sarreran, edo hainbeste eta hainbeste gure etxeetan eta basarritan ohitura izan dudan bezala. Izan duda Euskal Herrian Jesusen bihotzaren devozioa ikaragarri sustraitu egon da, hasieratik, 18. mendetik batez ere, jesuita euskaldun talde bat haitu zelako, oso ezagunak, esate baterako Kardaberaz eta Mendiburu, Euskal Giro eta Euskal Herri guztietan eta Jesusen bihotzaren devozioa zabalduz, eta horregatik gure herrietan, Euskal Herrietan badauke halako tradizio berezia Jesusen bihotzaren devozioak. Eta gauza asko esan ditzazkegu, baina nik bat bakarra aipatu nahi nuke gaurko egun honetan. Eta da, hain zuzen ere, Jesusek bere maitasuna eta bere errukia agertu nahi digu. Guk konfiantza izan dezagun. Horrekin ere erakusten digu bere borondatea ez dela gu ikaratuta bizitzea. Guk jangoikoa halako paile izugarri, bildurgarri bat bezala ikustea eta ez du nahi gure jaunak, baizik eta aita on bat bezala, hartzai maitagarri bat bezala,
bihotza sutan duen gure adiskide bat bezala. Hala ikustea nahi du, baino maitasun hori batez ere gauzatzen da hitzen bidez ongi dago, baino batez ere maitasuna gauzatzen da ekintzen bidez. Eta hain zuzen ere entzun dugu gaurko bigarren irakurgaian, San Juan apostoluak egindako epistolatik entzun dugun irakurgaian, oso esaldi ederra esaten digu, maite duen guztia Jainkoa gandik jaioa da, eta ezagutzen du Jainkoa. Maite ez duenak ez du ezagutzen Jainkoa. Jainkoa maitasuna da eta. Hain zuzen ere, San Agustinek zioen, Biblia osoan hauxe dela esaldirik printzipalena, nagusiena. Jainkoa maitasuna dela, eta horregatik maite duenak ezagutzen du Jainkoa. Eta maite ez duenak ez du ezagutzen Jainkoa. Batez ere hori aipatu nahiko nuke Jesusen bihotzaren festaburu honetan. Jesusen bihotzari eskatuz, berak duen maitasun horretatik. Sua dariola duen bihotz, maitakor horretatik guri ere pixka bat eman dezaigula, berak gu maite gaituen bezala, guk bera maita dezagun eta lagun urkoa ere maita dezagun. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut jangoiko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren gandik sortu eta Maria Virginia gandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta aita jangoikoaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hildakoen piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Eta gure eskariak egingo dizkiogu, gaurko egun honetan Jesusen bihotzari konfiantzaz, maitasunez. Erakus dezaigula, benetan pakean bizitzen, adiskidetzea lortzen, lagundu dezaigula mundua dagoen egoera berezi honetan, bere maitasun ezagutu eta elkarri laguntzen, batzuk bestegandik beti arduratzen elkarri laguntzeko. Nere jabezeran Jesus maitea, nere jabezeran Jesus maitea, benaz, benaz, nahi det izan beti zurea, intz goxea dute maite loreak, zure bihotz hori maite nereak, intz goxea dute maite loreak, zure bihotz hori maite nereak. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, Jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Begira jauna, zure semearen bihotzak duen maitasuna, eta eskaintzen dizkizugun doai hauek zure begietan atsegingarri izan daitezela, eta gure pekatuen barkamenerako izan daitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak
jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jangoiko alguztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile, eta erosle Espiritu Santuaren egitez gizon egina, eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko, eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin, guk ere, zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, zeruko gure jaun honena. Zeru talurrek goresten duten, goresten zure almena. Osana zuri zeru goietan, osana ta gora alpena. Bede inkatua orain ta beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana ta gora alpena. Bede inkatua orain ta beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen, eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztiuden horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana,
santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezuerregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuai, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zure maitasunaren sakramentu honek jainko gurea, gugan maitasunaren sua piztu dezala, eta eraman gaitzala Jesu Kristorekin bat egitera, eta gure semideengan bera ikustera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, berenka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerra jangoikoari. O bihotz gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena, Jesus onaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna, erruki zaitez gutaz jauna, zaude amorez eritua, gogorrarantzaz koroitua, gugatik gurutz hiltzatua, guztia penaz samindua, guztia penaz samindua.